ultravioleta, que no es visible al ojo. Begiz ikusi ezin den ultramoretik urdinera, berdea, gorria, kolore guztiak. Laser pointerraren antzerakoa da, nahi denean kolorez alda daitekela. Erabilerak kontaezinak dira, argi igorleak, DVD irakurgailua, laborategirako materiala, informazio kuantikoa pasatzeko prozesuak. Hau da, argia bidali eta jasotzearekin zerikusia duen edozer. Lo que se nos ocurrió es Zera bururatu zitzaigun. Zergatik ez daude beste material batzuk, karbonoa bezain interesgarriak, edo interesgarriagoak gauza batzuetarako. Grafenoaren antzerako laminadun sistema batzuk bazeudela ohartu ginen, bi dimentsiokoak. Orduan, frogatu genuen bi dimentsioko edozein sistema nanoodiak eratzeko gai dela, edozein erako nanoegitura. Lo que hicimos en aquel momento era en Estados Unidos, en Berkeley. Estatu Batuetan ginen, Berkeleyn. Beheko solairura joan ginen, karbonozko nanoodietan lan egiten zuen talde esperimental bikaina zegoelako. Boro nitrurozko nanoodien sintesia egin zezatela eskatu genien. Ezezkoa jaso genuen bestelako interesak zituztelako. Eztabaida gogor xamar baten ondoren, saio bakarra egitea adostu genuen. Sintesi aparatuan tungstenoa eta boro nitruroa jarri genituen. Saio bakarra izan zen. Eta lehen proba hura ondo irten zen, guk iragarri bezala. Geruza bakarreko hodiak lortu genituen, geruza anitzekoak. Kopuru txikietan, baina ondo. De varias capas, en cantidades pequeñas, pero